Bat gehi bat, berdin, bi. Txurila gehi beltza, berdin, grisa. Izoskia gehi txampaina, sorbetia. Eta bikote, eire gehi eire? Eire. Aila, letxe. Hemen, eire gehi eire, eire taldea, ezta? Bai, da. Bueno, zukaldean zemuz moldatzen zate. Gaur ikusikoa. Gaur ikusikoa. Baina, momentuz. Ikusikoa, guantxe esan dezu egila. Bueno, bikote, eire eta eire. Eire gehiago baldao, hortikan. Nik bi esautu ditut eta guantxe esautu ditut. Joa, petatzen zuena baino gehiago esautu ditu. Bai, Zumaian badago beste bat, ez dako garremanik nabla, baino badago. Gaztetxuo o helduo? Bai, gaztetxuo. Gaztetxuo. Eta kuriosia ez, aurrekoan Instagrameko kontura, batean eire salde gizeneko beste pertsona batek ematu egiteko. Bai, da gaina uste da aspeiti Eire salde gizeneko ze. Bai, Eta zu eire maia zea. Eta binon artian taldia indezu eta asko estezu burua utzi izena gartzeko, ezta? Eza, ze komplikata da. Bueno, izena polita da eta guain, a ber, aukera dakaun zeo zentzuteko. Kosina zemuz moldatzen zate. Esan dezua ikusiko deula, ezta? Bueno, bain goitugu Venezuelako bi errezeta. Bat, tekeñuak, ez dakit bakizu zer dan, bai ikusiko zue. Gazta bilduko degola ingo deun gaieta antzeko bat egin, eta gero ingoitugu arepa batzuk, oso gauza mitikua. Hori bai, gio nasketa dar batekin barruan, goxatzeko, eta tomate saltza goxo bat. Ados? Erki. Guantxe arte launak. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuz pausuz nundik noa ibiliko gehan, ados? Bueno, ingoitugu arepa batzuk. Eta arepak, hau da, arto berezi bat, etortzen dana prestatua, ingo deuna da, urakin nahastu, gatza pixka gota, orea prestatu, gero bolatxo batzuk ingoitugu, eta bolatxo horiek sartagian bukatuko ditugu, eta izangoa, talo potolo antzeko bat, gero bete ingo deuna, bale? Iriki, eta beteko deu, hemen ingo deun, nasketa batekin. Nasketa horreteko ingo deuna hoena, ospina, arrautza, gatza pixkat, eta olioakin maionesa prestatuko dugu. Eta maionesa hori ingo dugu, salsa rosa bat bilakatu. Bakizu nola iten salsa rosa? Bueno, guantxe zango izuet. Simplena izatea, jenditu maionesa, ketchupakin naztu. Eta listo, ja, rosa gelditzea, eta orduan, venga, salsa rosa. Baina orduan, salsa rosak beti emateu, bai perriza, bai brandi pixkat eta laranja zukua. Hori dira, oinaren, geho, bakoitzak bere ikutua dazka eta bakoitzak bere erata iteu. Eta geho, bain salsa rosa prest dakaunian, barroa sartuko jau. Tomatia txikin da, azalak enduko jau pepitak eta ingo dugu arakila bakarri bota, tipula gorriare bai lauki txikitan ingo dugu barruan bota, zagarra eta pinare bai, eta hemen dakau txaka pixkat. Sartuko jau nasketan da nahi, eta bukatzeko xibuleta txikituta. Ingo deuna da, nasketa hau gero, gure arepan barruan sartu, eta barroa. Hoiz izango arrezeta bat, bale? Beste baten bila, hemen esan deuna, tekeñuak. Hau ingo deu, orea prestatu. Orea prestatzeko errezitea. Hemen dakau irina, gurina, arrautza, legamiak inaztuko deu, baitare olioa eta esnia, eta masatxo bat ingo deu, kompakto antzea utziko deu, eta gero, hoi behar reposua berdu. Reposo emango jo, gero ingo deu lusatu, ingo ditugu zinta luze batzuk bezala, eta ingo deu gazta, bastoitan, hola, patata prejitu izango bazian bezala, bastoi batzutan moztu, eta masa horrekin inbiar deu bildu. Dena bildu gazta, hoi da. Eta ingo deu prejitu, orduan barruan geldituak gazta erdiurtuta, eta kanpotikan kurruskari. Eta hau launtzeko, ingo deu saltza tomatiana gazigozua. Vale? Ingo deuna da batzuk, tomatekin, tomate txukundu ingo da barre bai, eskaldatu, azalak endu, aragila bertan bota, azukreta batzuiak ingoxatu, katzan puntua jarri, eta perexil ikutu bat eman. Ados? Ondo? Zukalde esan duzue, guen ikusiko deula. Ze, esaldakazu errezeta hola bereziak, esaldezu ez erriten. A ver, Elisa.
A ber, ere, bota. Arroza. Arroza teatzen zaizu beharra, bai, Eta zitu, parazkikin, oitxaskikin, edo oiaskokin, edo... Gustatzen zait, natako jakin nahaztu eta petxuga takita batzukin. Vale. Hori da egiten da... Eta hori itezu bikain, ez da? Bai. Osea, konbidatu azkasunean hori itezu. Bai. Ados, eta zu, Eire? Ni konbidatu azkatenean, ze gehiena makarroiak, tomatekin. Bueno, simplea baina ondo, funtzionatzen. Etxe nindako tomatia o ketxupa osatzen jotu? Ez da bat ere. Ai ama. Bueno, guantxe hasiko beha lanian. Ni, bueno, bilak hasiko zate masakiten. Bueno. Horeak hasiko zate prestatzen. Eta ez igintzeko gehiagi, bolan barruan hasiko zate, eta gero gorputza hartzen bain bajoa eta tabla erateatzia manlein bakau, ondo, eta bestela bertan emango jo, bale? Venga, eta orduan, hemen, batentzako, Zuk esplikau, bostuzeko umiai bezala. Bai. Irina bota, legamia bota, eta bi horiek botatzen duzunean pixkan ahaztu, eta gero arrautza, esne eta olio botako zu, eta azkenik gurina, bale? Hoi zure kontu hau, pomadan dakau, eta erre surtuko zaigo, bale? Eta zuria erresago, bale? Joe! Eta zuria, esaten dizuten bezala, hau da, irin berezia zea da, harto egozia ditzen zait, eta harto hori gero txikitzen du, eta erabiltzen du arepakiteko, eta gelditzen diola esponjo situak eta goxo-goxuak. Hau erresa, pixatuta dakazu, berta bota, eta lantzen hasi. Nazue, lehen da bizi, mingainak hasi, eta gero eskusekin du, bale? Venga, zuen kontura. Bilak, hori da. Zue talde bat zeate, orduan, elkarrekin. Bilo gatza pixka bota, bale? Venga, lanian jarrai zuet, eta ni hasiko naiz gainuntzeko zaila txikitzen. Bueno, hauek eskaldatuko ditut aurrena. Bueno, kontatu jazue, bila Zumaiarrak, eta nolatan hasi izan ibilbide hau? Ba, txiki-txikitatik, zango nun. Azkenean, betianik izatu geha, eta betianik konektatu eta hola. Osea, betianik izatu denean da, 3 urtetatik klase igualean gaudela. Bai, parkolito zen ia, Illa gabe. Eta, orduan, txikitatik gela berdinan ibiltzen zinaten. Gela igualean. Horra, bai, herri eskola, eta gero dago... Txumaiena. Vale, nun tokatu zen, nun ibiltzen zinaten. Herri eskolakoak. Vale, ados. Eta orduan, txiki-txikitatik da, ja, kontzertuak ematen hasi zinaten hor. Hortzak hasi meni lehenu, ze? Hau bai. Era mamantzota. Bai, Baina, bueno, ez, a ber, azkenean, juntatzeka beti, eukideo hori, juntatzeko behar hori, gauza egiteko, eta bueno. Hori, nik gitarra neko txikitatik jo izan dut, eta behare kantatzeko salia zan, zebeit zeiza. Ezken marza hori, sospetxosua. Sospetxosua, zeatika. Bueno, a ver. Zuzuria inda ikusiko dugu zuria nola teatzea, A ver, nola dijoa. Ez ondo dijoa, moitu eta moitu, eta gero reposuakin gorputza hartuko. Gatza pizka bota aldiozu. Bota tanto bat. Zu guain, oida, arrautza, eta esnia, eta... Olioa baitare. Vale? Bueno, eta zure lehendabiziko urratzak nola izan zian musikakin? Ba, egia esan, amama kontatu duten alkan, ja kotxezian kantatzen jutan itzala esan dit. Bai, Orduan, bueno, ez dakit, beti izan da behar hori ere bai, pixka kantatzeko, eta ez dakit. Beti, ez da esfortza bina izan gauza bat, osea, teite zait, bitia, eta bueno. Baina, bueno, ez dakit gero apuntatu zeaten solfeoa, edo zehoz ikasi zuen horren arira, o autodidaktak izan zeate, o nola moldatu zeate? Ni bere garaian hori, gitarra ikasten txikitatik hasi nintzen da. Orduan musika eskolan bihartu dite zintuen solfeo minimo bat itean. Eta hain ninon. Eta gaur egun, bueno, zozetako erabiliet. Gogoz kontra inatzen, no? Gaizke non pasatzen, baino... Eskola baino beto bai, baino... Bueno, ez pentsa. Ez pentsa. Eta guain zoze erabiltzet, baino geotik aurrea ekoizpena, eta gitarraren puntu batetik aurrea ni hasi nintzen ikasten, eta hori, produkzio mundua eta totalmente autodidakta izan egin. Ona. Eta ber, nola moldatzen zate? Bilo bakarri zate taldean, norbait gehiago da, o zenbat instrumentu, nola da zuen musika mundua? Momentuz bilo bakargan gara. Gero, pentsatu dugu igual beste baten bat, o bateia jotzen edo, baino momentuz ana gukite dugu, letrak eta produkzioa. Ni pixkat. Oso ondo, guain hori da lehor txamarrak azuzuk, zeratik guain koipiak botatzen duzunean, bai olioa eta bai gurina hartuko izu horrek gorputza hobeto. Hau, une batako eta eskuak initeko... Ni uste hori hola ikutziko deula eta ja reposuan utziko deula. Bai, orduan bea... Nik ondo ikuste. Hidratatuko eta gorputza hartuko. Beitu nola. Ikuste zu ja gorputza idala pixkat hartzen, ezta? Bai, ja pixkat. Hau utziko dugu hemen iskina batian.
hori bai, jarriko jozuna da, esaten deuna... Bueno, katza ez dakiz ema gotak egiten baino. Bueno, pixka, Esko egin ingo, sosito ezibilia, Ba, bon pixka gehiago. Pixka gehiago bota, venga, pixka gehiago bota, meneotxo bat eman, eta gero jarriko jau plastikoa apiel esateana. Bagizu nahi duen esan hori? Hola, gainetik airian jarri berren, jarriko jozu, baino bere kontra. Vale? Esa asalik esateatzeko. Vale. Hau, hemen lagako izut. Eta beste pusketa batelako jotor, eire bat, eire bi, o maia eta xalegi, o nola deitzeizue. Ba, hori futbolian bai, Kuadria nola deitzeizue. Futbolian maia eta xalegi ginen. Bueno, gero arazo zeuden ze amaia bat zehon da, amaia da, azkenean. Baina kuadrian gea eiresa legi eta eire maia. Eiresa eta eire ma. A ber, naizen liatzen. Hori da, zuke gurra sartu bain. Sartu eta inindarra, eta dana barruan sartu berdezu eta dana ondo nastia. Vale, ezin hau. Vale, hori listo dakazu, hori jarri papela, oso ondo hau, edo bestien esuna. Oso ondo. Bueno, eta futbolian ze, elkarrekin, guandikan jarraitze zue jolasten? Ez, ja, Lagan dezue, zeatikan. Azkenean Bilboa junginan, eta... Ikasketa egitea eta dana aldatu zan. Hoi da, baina bueno. Eirema, eman eura bildurri gabe horrei, Hoi, berko. Venga, ondo, oso ondo, hori da. Zigindu bilatzako da, lasai asko. Ezin hobe, gatza pixka bota aldio zu horrei? Ez, ni botako izut orduan. Bota. Sosito ez gehi biliko, ez da, esan dakua. Vale, oso ondo. Hau ondo aldo. Oso ondo. Ezin hobe, hori hemen txutziko deu, eta gero luzatuko ditugu, eta puntuan jarriko ditu. Nagazu, betu, june mendikan pare bat ale garbitzen, bale? Tomatiantzako. Eta esan dakua, orduan juntzinaten, baino Bilboare elkarrekin, ezin zinaten banandu, ose? Ez, baina hori kasualitatea izan zen, Bai, justu universidadian, bakutzak bere aldetik jodeu. Bai, letrak eta zenbakiak, igerria hor arlaketa da, bueno. Bai, eta zenei jute zaizio letra eta zenei zenbakiko beto. Ni oso letra. Letra salia, eta zu... Tani zenbaki aldeko. Zenbaki salia. Ordu nintezu talde hona itezu bilen artean, ez da? Bai. Garrantzitsua, bakoitza zeo zeukitzia hona. Vale, eta noiz izan zen lehen dabiziko aldiz elkartu zinatena ja abesti bat iteko, edo komposatzen hasteko, edo parrandekin inuan ateatzen abesti horieko, ze? 10 urtekin ez da. 10 urte txokin, Bai. Hori eska, gitarra jotzeko gatzen ginen... Komuni joan zintzen duen, kontzertua, komuni joan, o? Komuni joan zian honi. Etzen duten, katxiz la, mar. Bueno, hau irekin digu, hemen txeutziko dut, eta gero jateako dut, ikusiko zuen asala ze ondo gentzen zaion, Nik honek izangoet. Zu horrekin dagazu guain nazketa, zu inbiardezu bildurri gabe. Egia esan, hau zan, ore bat, oso horrexan, naztuta listo. Eta hau da, bai hori, baina... Oso ondo, sartu, behitu, hartu, eta zanpatu, bildurri gabe. Dana ondo mareatu arte, bale? Venga, zure konto. Bale, oso ondo. Bale, eta horiekin goituzu txiki, bale? Bale. Bueno, eta hemen txe, tomatia aurreatu deu. Tomatetzako batzu jare aigea txiki zen, oreak prest, hau da, talde harra bota deuna, oso ondo. Bueno, eta guain, jungo gea bitartian, bideotxo bat ikuste, ondo irutu zaizue? Bai. Zarautzeaino, ez gau, zorrutira jungo, Ez. Zarautzen bertan, txiki poletea zehazki, eta proiektu polit badao, zarautzetik mundura eta mundutik zarautzea, maiatzan 13-tik 21 batera, eta zerrobe bertara jun, eta pintxoak daztatu. Guazen txiki poletea. Kaixo, nire izena Asier da, eta Josebari eguardion, hemen gaude, Zaruzko plazan, eta txikipolite erakusteko prest. Txikipoliten sorrera pixkat izan zen, nuin dela 36 bat urte horrelako negozio oso familiarra horrela da. Era lau anai arreba, eta 3 gaude hemen lanean sorreratikan. Gurasoakin, eta gu berez itziartarrak era. Itziartikan etorri ginen onera, Zarutza bizitzera. Eta ni hasi nintzen, oindala 31 bat urte, arginan lanean pare bat urte. Eta gero, beste anaiak ere lanik gabe zaudela eta horrela, eta denon artean hartu genduen txikipolit eta pixkanaka urtea joan bezala,
Ordundik hone arte, hor gaude. Hasieran hasi ginean pintxuakin ez gendu nahin beste lan egiten. Gehiago zen jatetxe klasikoa, betiko kokotxeak, almejak, parrilla, horrela. Gero ikusi genuen jendiaren eskaria, ez dela beste bide batetikan, edo beak erakusten dizu. Orduan zen asko bokadilloak, pintxoak, plater kombinatuak, eta orduan bide hortatikan jarraitzea edo pentsatu genuen. Eta gero ditugu gelak baita ere, eta orduan hostal bestela. Astegunean langile jendearekin, eta Santiago bideako jendia, eta surfa dala, udaran atzerritarrezko ez gehiago, neguan amengo jendia, baina danetik pixkat, guk esango genuke pupurri bat horrela. Eta oain nahi baldin badezue, sukaldera pasatzen gera, eta pintxoarekin hasten gera. Hemen gaude Danikin, Dani Guatemalatikan etorri zen oindala urte batzuta Euskal Herrira, eta 3 urte damazki gurekin txikipoliten. Bera da sukaldeko pintxoen arduradun, eta egingo digu Txile betea. Gure pintxo egiteko hauek dira osagaiak. Aragi pikatua, patata egosia, eta importantiena Txile deitzen diote Guatemalan, baina gu piper gorri bezala ezagutzen duguna. Pixkat pikatzen duen horietakoa da. Eta hori beteko dugu eta gero errebosatu egingo dugu. Irina eta arrotzarekin. Eta gero apaintzeko erabiliko ditugu letxuga, tipula eta perejila. Lehenengo pausua izango zen, olio pixka bota eta aragi pikatua patata egosiarekin naztu. Laurel pixkatere bota, gusto pixkate emateko, eta gatza eta horrela. Dani Guatemalakoa izanik, erabaki dugu bertako pintxo tipiko bat egitea, eta han asko jate omen da pintxo hau. Atzerritarrak ere geota gehiago dauzkagu herrian, eta kanpoko pintxoak gero eta arrakasta handiago izaten ari dira. Orduan gu ere, pixkata moldatzen ari dira eskaintza aldatuaz. Pintxo hau dastatu nahi duenak egunero aukera izango du txikipoliten hemendikan aurrea. Aste hontan ari da ospatzen atzerritarrek osatutako pintxuan astea. Kontua da zarautzen taberna gehienetan eta jatetxe gehienetan daude atzerritarrak lanean. Eta hori aprobetxatuz urtero egiten da astebete behaien jatorritikan ekarritako osagaiekin edo behaiek nahi duten pintxoarekin astebeteko pintxo eguna. Izango da, aukera paregabea atzerriko pintxoak dastatzeko. Ikusten dezuen bezala, ja egin dugu pintxoa eta oain irina eta arrotzatetik pasatuko dugu. Arrautz gorringoa eta zuringoa separatu ondoren, zuringoarekin elurra edo, punto de nieve hori ateako diogu, eta gero gorringoa elurrarekin naztuko dugu eta errebosatzeari ekingo diogu. Eta prejitu egingo dugu pixkat. Normalean egitzen ditugun pintxoak, igual tortilla aukera handia izaten dugu, eta gero lan asko egiten dugu baita ere, berenjena, txampiñoia, kalabazina, pixka materia prima amengua, eta gero asteburutan eta horrela jendea pixka gehiago estiratzen da normalean, eta pintxo bereziak eta horrela gehiago irtetzen dira. Txuleta zarrana, piperrakin, gero azpizuna guarekin, gero rape eta langostinoan pintxoa. 3 horiek horrela asko atetzen direnak dira. Errebosatu egin ondoren, osagai guztiak hemen ditugu, eta ia pixka denplatatzen hasiko gera. Danik aipatzen dit, pintxo hau bere amak gomendatutakoa dala, eta bere aman omenez egin duela pintxo hau. Hementxe dukogu pintxoa bukatuta, eta nahi duzuenok aukera paregabe duzue txikipolite etorri, zarautza eta pintxoa dastatzeko. Ondo izan eta hurrengo arte. Agur, izan jaso. Ai, ama, eharra Txile betia, Jope, ze hona, eta ze hona zautzan gauza hau egitea, eta gero taberna ibili, eta holako gauza txukuna prestatuta hori, lagunak, bezarka handi bat, goxatu erazi zautza tortean guztioi, eta gure hortan zaiatuko geha. Jarraitu behar dugu gure errezetakin. Horeak hemen dazkau prest. Eire ma, zukingo jazu maionesa. Ongi? Hemen dakazu olilua, hor dakazu potontzia, hemen dakazu ospina, eta arrautza, eta gatza. Dana emango izut. Ospina ez bota dena, bale? Trit txiki bat, bale? Neurrian. Neurrian. Eta gero, sekulein aldezu maionesa. Ez?
Onda. Ez egozatzen. Zuk ere ez? Nik ikusi ez bat ematen baino. Vale. Bueno, botatzen mazu eta arrautza, bihaz bat tapatzen bau, doblia bota berdezu olilua. Vale. Eta gero behi-behian mantendu, eta eo zer dudan inbakazu galdetu. Hoi goitut. Vale. Eta zuk, xalegi, ingozuna da, tomate hauek, behitu, epela bota dio pixkat ostutzeko, manipulatu alizateko. Nehi tontapea ikusi. Zeotik gaben. Honei edo xalegi. Haure, bere lan fina da, behitu, behin, azalak entzeko, dakazu zurigailuak inkentzia, o eskaldau txiki bat eman. Eskaldau txiki bat eman da, gio, behitu, hemen kentze jozu, gogor puntxu ontatikan, puntxa, eta ia, azal guztia atea ingo zaizu. Vale? Ordu ningo duguna da txukun, azal guztik atea, eta gero botako ditugu hemen, baratzuria eta azukriakin goxatzea, vale? Hoi bai, bat gorde inberdia zuzeatikan, hemen, bernuna bai, horrea botaet. Bat hori ez txikitu. Vale. Hor goratzeke. Vale. Venga, eta ni hemen jungo naiz, bai, pinatxua garbitzen, eta... Hauek hemen paretik kenduko ditut. Igual arepak bai prestatuko ditut ja zeitua. Vale, bitarten hau txikitzen jungo naiz. Esan, zekezkaen bat? Ez, dena ondo, ezta? A ber, honek, bihatza baino gehiago, no? Ba, hori bi aldiz, bota gardezu olilua. Jarra triskantza. Ondo. Bueno, eta momentuz, bikote, kontau. Abeste, ondo neurtu, Piskategatik ez da kuidoikan, Alde zuitzen. Alde zuitzen. Ondo. Bueno. Justuan. Ondo. Vale, guain, sartu birringailua behian, da behian euki berdezu, moitu gabe, vale? Kontatu jazue, guain badakit abesti sueltia dazkazula. Diskan bat baldator martxan, no bateako aldezue. Bai. Buru belarri daude, hau elanian, buru belarri. Ez que, claro, gu hasi ginean hori, eta genuen lehenengo kanta abenduan, eta izan zen, beti ginda zelako gauzak iten, da behingoz kanta itxuroso bat osago genunako esan genuen, venga, eta ingo deu, eta aber ze. Bueno, kanta hori bai, aurreko urteko martxoan hasi ginean, da abenduan eta genuen. Prozesu bat ezatzen guretako. Lasai eraman. Lasai, vale. Eta gondun basan genuen, kantak eta jungo gara solte, eta hola, eta bigaben kantata genuen eta bia bukaran, da ez genuen espero duan atautzia gainea, eta noain ja bai dakaula buruan uda buelta hontan lan pixkatin, eta gabona baino lehen udara eta gero bildumatxo bat atatzeko asmoa badakau. Ondo, bildumatxo bat, azemat abesti. Guain adibidez, badaki kontzertu pare bat, Santelmotan ibilizate horroltza gainean, zemat abesti kantatu abestu zen dituzten? Dazkaun irurak, gau beste badakau, lasterretako du zeituan, hilabete honetan berez. Orduan, lau hoiek, eta beste hiru bertxillo dakauzo zein da. Eta horrekin gabiltza. Hori, 20 minutuko kontzertua gaite dugu. Vale, eta zenenak bertxilloa, zenenak botatzen dituzten adibidez. Hori ja sorpresa. Sorpresa, vale. Aldatzen jute zeate hori. Ni bakit, baina hemen jendeak jakiteko zan. Eta orduan, abesti gehiago askazu eta akazu gogu ateatzeko diska bat orduan, ezta? Bai, hori, gehien bat, zurotasun bezala, osotasun baten da fase bat izteko, edo... Bai, azkenean bilduma bat eukitzeko, eta ja, zoze, jendean zara bai errexo izango galare bai sartu, eta ja ikustia dana dakaula hor. Eta, bueno, pixka bat horri gantiratzen. Eta zeri buruz dia abestiak, ze topatuko deuzuen abestitan? Galdera ona, Joseba. Bota. Generalian nahiko tristia letrak. Bai? Bai, pixka bai. Zuek zeaten alaiakin da abesti tristiak? Ba, musika gero ez da tristia. Vale. Eta ze entzuten da, ze esaten dezu, zuen bizipenak dira, edo bizitza... Letrak behak ditu, así que... Bai. A ver, bota. Ba, danatik gan pixkat. Gero, krisisa baldemakat hor rotatzet. Eta batzu askat, así que, bueno. Baina adibidez, zuen bizitza o mundua ze gaizki da hon, o desamodiluak, o ze gauza topatuko ditugu. Ni uste gehien bat hori momentu bat atzaitena, betiakat igual esaldi bat, otortzetela burura eta horren inguruan bai idazteet, horrek inspiratzeitena, o zozentzute eta gustatzea eta hortik antiratzete bai. Eta hori, letrak oso ez dira bat esplizituak, orduan geho bakoitzak bere interpretazioa eta leike, eta... Bai, azkenean... Bale, oza ez dihua pixkat orokorrian dira eta bakoitzak beria topatzeko orduan. Bai, oza ez du mensaje garri balagatzen, azkenean hori entzun da... Zuk interpretatzen muguan hartu zu. Baina, adibidez, estrofia txiki bat bota hemen. Guri, nundik noa. Ibiltzean abestia. Zer abesti, Irisa.
Ez esan. Ba, ez dakit, esaten. Hau bestela kanta atea ez daneko zati bat edo. Bai, bastante obsesioakat rimekin, esan berra do. Orduan, kanta berrian adibidez dana rimak. Ez geldigu, eman, Ondo. A ver, zer gertatu zaigu hemen. Indezu, listo. Hau garbitu, atea hor da ona, eta mingaina bat emango izut ondo garbitzeko horiek. Guain ezin dezu esan ez dezula maionesa egin, ja. Dera marrongo. Orduan, ez dezu botako estrofa txiki bat, edo pusketa bat abesti jana. Ez que... Idea bat iteko gu, nundi noe biltzean, zuen letrak. A ber, ze... In hori Da berriro. Da hor, ez dakize bat sekula esan hitz hori, utikan. Ta utikan, utxunetikat, ahotika hotxo bat, buruan milaka, begitik tantaka, bilakatu arte beste kanta bat. Eta bueno, azkenean, ulertzea esan daetena nik uste. Vale, Osa, rima bezala dia, pixka bertxolariak zate, ose? Poetak edo, Ez, azkenean, ez dakit, nik hori pixkat mania dakat metrika behiekin da, eta hola xetatzen zait. Osake... Nena izten txikizi bat emate hauekin. Zer gertatua? Eta puntak... Earra putzua. Bai, kristona. Lasai, ondo bukatuko historia eta. Ondo, orduan Maia, zu letra danak ite dituzu, eta zein da zure eginkizuna, xalegi? Ba, ni gehiago ekoizpena eta instrumentuak eta hogei dago kilon zati jaitet, alde teknikoa. Bai, azkenean... Alde teknikoa, bale. Bai, azkenean gure funtzionatzeko modua da, eskola biko dut. Bai, garritu lasai. Ba, o behar daka letra bat eta horren arira kantak inaztegea, o bestelanik ja base bat dakat eta hortik tiratze deu. Baina, bueno, biak nire kuartuan juntatze geha, o estudioare ez da, baina pare bat gauza askat, eta hori ite deun dana, eta hori, ni otena izodena horian instrumentua gehitzen edo gauzak iten, da, baina, bueno, bilo batea. Instrumentuak elektronikoki jotz dituzue, edo... Danetik. Osuek sartzen dituzu ere bai... Eramatezue gitarra gainean, o zer eramatezue kontzertuan? Bai, gitarra, normalean. Baina gero... Normalean dara pista azkenean, teklau midi deitzen zaiona balin badakazu hori azkenean ordenadoretik aldezu instrumentu virtualai esker, edo ze soinu bihurtu. Orduan, ba, gitarra katalde batetik, baina beste batetik, ba, teklau hori daka eta segun ze kantan tokatzean. Oia, adibidez igual, piano batekin aldeu biolin bat sortu. Eta... Hori da, baliabideekin. Ona. Hor, adibidez zaudetenean, komposatzen izan dezu bio bat eotez atera elkarrekin, asko bat zaudete, o asko kontraesan asko dakazu ezue bat abestiakin, edo ze gertatzea? Sortzekoan justu sin más, no? Ez dakit esaten, momentua daude, ba, gero azkenean bilokuro guztua askauta eta ez dakit. Baina nik uste nahiko harmonia hona daula. Bai. Xalegi, hemen inberrezula tomateola pixka puskatuko deudana, eta puskatuta honean ja, honea botako dugu. Baztu ja behitu korritu zaigu eharki, azukria bota jot, eta berta botako dugu tomatia, bale? Zein goto, tiratan edo txikiuta? Bai, hola, txikiuta, laukitan, hola txikitu, eta listo. Bale, eta zuk, ingozu, guain tomateo garritu netzako, bale? Hola botako jau gero, ja, saltza rosa prest daka honean gainetikan botako jau. Hemen dekau maionesa, frutu hauek listo, eta bago txerrek itxarraka. Vale. Bueno. Baina hori izan suelto zona, no? Bai, hori izan suelto zona, baina hori zurituta biardete bai. Bai, zurituta biardet. Lasai. Vale. Hau bai da, karamelatu zaigu hau ja, vale, kolore hartu du. Eta bueno, xalegi, zuk abeste aldezu? Batez. Abestu bai. Dutxan. Dutxan, baina gero boltza gainean, Maia bakarrik abesteu? Bueno, beak efekto dakat bokoderra ditu zaiona. Nola ditzeala? Bokoder. Eta zer da hori? Ba, autotune estilola, auto robotiko bat. Auto robotiko, a ver. Robotiko bat. Zer da hori zehazki, a ver, konta honei. Daft Punk taldia esautezu. Ez da egitu. Ba, orduan ezin dizut espliga, no? Ez da hori, auto robotiko bat bezala. Nik kantatzet, nik nire hautza botatzet, baina aitzana kanpotik da. Desberdina. Zazabera hotza, da... Vale. Kantatzen baino nota batzun barruan bezala. Eta hori zer da, pelikuletako txar gaiztuak eta jartzen zaioen hau hori bezala, o nolako hau mota jartzen zaizu? Esan leke. Vale. Maia, gauza tingo dugu hemen. Hau ja, ingo dugu, bai azalak endu eta bai pepitak endu. Orduan, horrela ingo izut, ingo zuna da hemen, adidez, holak endu.
eta pepita hauek kendu. Hauek saltzei botako izkio, bale? Eta hemen berdina ingo du. Baitare, eta beste horrei berdina. Eta gero, aragile ingo zutan alauk txikitan, bale? Hau organikoa, hau saltxara, eta hori, bagoaz. Hau hemen dikenduko izuet, eta tomatian ontzi hau ere bai. Bale. Bueno, bagoaz txerrik itxarraka, Nola zoazte horrekin? Earki. Oso ondo, ezta? Bale, hau txikitu, tomate hori txikitu, nik geldituko naizena da hemen arepa hauek prestatzen usten dut. Arepa prestatuko ditut, hasiko naiz lapikuan huelta eta huelta iten, eta segituan gatoz hauek luzatu, gaztan sartu, eta tomatia bukatzea. Eta bitartian beste erreporta bat ikuste jongo gara. Ondo, bigote? Earki. Eire eta aire. Bi gehi eire eta aire? Eire. Bueno, eta hemen gaudenez, esan duen bezala ia dana bideratuta, bitartian jungo gea, markina semenea. Zerta? Gozuan bila, gozu saliak altzeate. Bai. Babeitu ze gauza errakitituen bertan, guazen aria. Opa! Ni Maite naz, eta gaur etorri zarie Markinako Babel kafetegixe ezautza. Etorri guaz barrura. Babel zabaldu zen 2016ko azaruen. Eta zabaldu genuen, bitxantza jakuleko faltazala hemen leku bat, lasai egotekue eta gauza desberdinek aprobau alzan leku bat. Guk hemen eskaintzen dugune, batez beda gozarixek, etxien eindeko gozue, etxien elaboretot dugune janarixe, eta hoxe, azkenin betiko eran eitzen diezan gauzak, bueltatxu bat emon da. Sekreturik ez da, bierra eta gogue, eta azkenin guzteta jatzune eitzen dozunien, ipintzen dozun maitxasunea. Besteik ez dauke. Bueno, eta oin apurtxu bat ezautzen garela, goizan sukaldera, eta haingo dugu mini Persian love cake edo Persiako maitasun pastela. Hemen Babeleko sukaldien, eta hemen ikustu zuen moduen daukegu gaurko ingredientiek. Almendra birrindue, mantekilie, urune, arrautzak, eta gero daukeguz azukrie, kardamomo, limoi baten azala, gatz pixkat, legamixe, pistatxo apurtxu batzuk, larrosa petalo batzuk birrindute bebai, larrosa ure, eta hau gainetik ipiliko zegun masatxue. Pasteltxu hau itxeko, naztauko duguz. Lehengo, urune eta almendri, eta naztaute itxi aparte, legamixaz batera, eta gero, makinan naztauko dugu gurine, azukrie, kardamomo, limoie, eta larrosa ure. Ezan lehike autodidakta nazela, sukaldeko liburuk erostitxuaz eta tragetutxuaz, eta ikesten egon nintzenien, relajetako erabat zan, ez? Batez be, azterketa sasoietan eta hain zauezen buru belarri sartute ikesi biozun horretan, pastel bat eitxiek beti be leku zaldatzen zaitxu eta beti laguntzen dau pixkata aireetan burue, eta hortixik dator dana. Hau, ondo naztaute dauenien eta zurix eta altzaute elegante dauenien, ipiniko zeguz arrautzak banan-banan, eta urun eta almendrian naztie. Ezaten dabe, pastel hau asmau bara gozogile batek Persiako sultana maite mintzeko. Eta itxuri lortu ban, maitxasun pastela horregaitxik. Mazie pasauko dugu moldera, jentiei asko guztetan jako madari eta almendrazko pastela, eta galletape bai guztetan jakuz. Era desberdinetak ukeitzen duguz, eta jentiek nahiko aizkatzen txuz. Edo tostak, goixien armusetako tostada handixek egiten duguz, edo bestelan barran egoten diezenak iaprest. Eta bueno, ez dakit pixkat danetarik, ez da? Bueno, hau prest dau, eta atarako dugu, bale? Hone pastela kostu jakuz apurtxo bat, orduen desmoldauko duguz, eta ipiniko zegu larrosa eta limoin pasta hau. Pasta hau da larrosa ure, limoi ure eta azukrie. Orduan oso erretzetzen da, dagolako testura bat daukenien, prest dau. Bueno, hemen gauz, gaur indogu zen Persiako maitasun pastelekin, eta espero dugu zuen gustokuek izetie. Badakizuen nun gau esan, hemen Markinan, nahi zuenien etorri aprobeta. Agur!
Ai, ama, maite, ze gauza txukunak, Eharra itxura, Oerako batzuk jango nitun, Hau eta geho, postro ezela, ze gauza txukunak, eta gaina dotoriak, ze neska fina. Bezarka handi bat eta eskerrik asko gozo hori guri erakusteatikan. Gurian jarraitu behar deu. Hemen txe, tomatia bitu ze itxura hartzen nahi da. Hau bakizue egin du hemen, Eire xalegin, errezeta. Eta, guain inbiar deuna da, betu. Hemen indezun orea, inbiar deu lusatu, eta gazta sartu behar diogu barruan, bale? Orduan, hemen, mai gainean jun lusatzen, nahiko luzia, baina laukisa marratea behar du, bale? Eta ingo deuna da, irin pixka bota espeatzeko, eta lusatzen jun, da nahiko fina utzi behar du, bale? Hau zure kontu. Ta zuin behar dezu, eire, hemen, mostuola bihaz bateko tamainukoa, gola, eta gero hemen, ebai bihaz bateko, egin behar dugu, patatak esan dugun bezala, gero honekin buelta emateko gainetikan, bale? Venga, hoi zuen kontu, martxan zaudete, eta ningoituta arepak, bai, zutan jarri, eta gure saltzarroza bukatzen, jun. Eta aldi berian, kontatu berdizkiazue gauza gehiago, bideoklipak bai, iteitu zue. Zenek iteitu bideoklipoi, zenek prestatzeitu horiek? Bueno, hori bai bilen arteko zozea, momentuz, guain airekakin atako du beste bideoklipa zeruna ekainaria. Aireka disketxe bada eta pegekin hasiera lanian. Vale, Baina laguntza eukiko dugu, baina... Momentuz guain dana gukin dugu, eta, bueno, bastante artesano ikustea. Atea dana. Kilometro zero. Gauza ona, ez da? Baina beak ikusentzunezkoa ikasteu. Odun idea faltik ez daka. Nola moldatzitu zu hori? Ze ikasi ezu hori dana ondo iteko? Azkenian ordegana gaioan da gauza horien montaje horiek eta iteko, arte pixkat bihar da, ez da? Bueno, nahiko jendeakin laguntzare eskaude, adibidez kamara nire klaseko bate izan nion, ikeraran guren, da Iruñako mutil bat, eta, bueno, makina bada. Orduan laguntza eskago nion, da etorri zan, nire zaldegin pixuan Bilbon, ingenun, eta, bueno, moldau ginen. Eta ez da gutxi. Baiko, asalak iten da Izaro Fagundez Gazteizta dake laguntzaigu, makina da, eta eskerak. Bai. Osa, azkenia pixka bat inguruan dakaunakin zaiatzeka alde untxukun nahiten. Bai, jo, adibidez, amaitu baino lehen kantan bideoklipa, ja, ostiralien atatezan kanta, eta azta azkenean geunden grabatzeko, aber zein behar genuen, da zain genuen, bueno, Bilbotik atako geha. Ez, aztelena zan. Bai, fijo? Bai. Eta Bilbotik ataginean, da beze atatzezan, da, bueno, txuga batzuk ero segean dituen, ez dakize parka jun ginean, eta, bueno, gero hain bideoklip hori ez dakizen batokitan atea da, baina, bueno. Azkenian, bai, emate guztiak gutxikin ditezuna errekurso gutxikin arrakastak etxe bakala, ez da? Alde unakin da, bueno, oza, ez egon espero amezta arrakastarez, oza, bueno, arrakasta hortakin da ditu, baina... Baina hilotzan, ematen, guztiak, hola. Bueno, hola izatea, nik ere aurrenengo errezetat ikustitut, esatik, bai, ama, tartamu ematea, Joseba. Baina, bueno, ikasten, hitziten ikasten nahi naiz, eta, bueno, pixkanaka bagoaz aurreaka. Baina, bueno, beti ikasteko, eta bain diriatzen zaigu asko. Baina, bueno, bagoaz. Zemuzu azte, bale, nahikoa, nahikoa, bai. Betu guain, ingozuna da, tipula gaur, laurden bat, bueno, erdila hartu, eta pusketa txikitanin, eta hemen dakaun gainuntzeko osagaiekin nahaztuko dugu, gero ja dena salsarrozan barroa botatzeko. Bale, ni uste nahiko ondo zoazela. Ia nahiko lusatu ezu. Baitu, ingo deuna da, pixka bota irina, pixkat, bakarrikan, ez gehatzeko lehorra masa, aki ondo peatzeko beste gainean, iepa, tipula salaean. Bale, azkenengo golpe emango jotola, Baitu, bat, eta bi. Eta hemen ingo deuna da, baitu, A ber, haukendu paretikan, puntxa haukendu, ipurdi haukendu, eta hemen tiratxoak moztu, hola. Bat ingo izu, bale, ikusteko. Bai. A ber, ondo ateatze zaite. Hartzen dugu horrela, eta iten dugu. Hemen zanpatu, aurrena itxin behar da hemen peixkitu ingo dugu, Eta hemen peixkitu indak haunian, ungo geha hola, kanutillo bat izango bazan bezala, hojaldrezko kanutillo bat. Zerrena pentsateo zuen, parra guri atea zaizu eta. Bueno. Vale. Esautzen dena. Esautzen dena. Venga, hau soberan dako pixka txikitxo jarriko ditut. Ondo izteko, horrela in, eta gero azpeka aldikua, itxi. Eta, gutxi gara bera, horrela sekuak ingo ditugu, bale? No. Venga, zure kontu. Bale, behitu honek, altu du indarra, bani joa hemen, arepatxo hau egitea. Irura bat ingo ditugu, bai, ni uste sartuko diala. Bale. Indarra bihar du, baino ez gehiagire, Bale. Eta tomate saltzare itxura eharrakin dago. Ondo goaz. Ema, desastre moztu ete. Desastre moztu aldezu, zeratikan. Ez da nire teknika.
Lasai, ondo zoaz. Hauek emendikan paretik kenduko ditugu ez molestatzeko. Vale. Jarri. Eta hau. Fuera, ya nahiko. Vale. Eta vale. Hau organikoa. Eta hau bonea. Bueno, eta gaur bertan, kontzertua dakazue, nundik nue biliko zeate. Nundik ongo zeate gaur gabian. Negarrez ez jarri triste. Beti. Ez du baiatzen, tio. Joder. Baina zer da, gaurko kontzertua batik hasi zen negarrez? Ez da? Nundik ongo zeate gaur gabian, a ver, konta hemen da noi. Aukera gongo alda, sarrera baldaude libre, aire libren izango, ze izangoa? Txosnetan. Txosnetan, Hoi da saltza montatu berde zuena. Saioko ga. Esan, no? Seguru, baiet. Lizarran jotu dugu, Nafarroan. Lizarran, Eta bueno, gozo pozik. Ze Eta ona. ziren, espero hori, bai, zantala oso zeran kontaktu zegoen. Bigarren kantatea eta zeituan. Bai, eta Lizarra, guretako, Lizarra jau izan naia. Da ez da git. Urruti gatzreguta. Eta baldakizu ez egende gehiokin joko zuen, o zue bakarri zaudete, o nola dijo historia? Ez dut ezauten taldiak. Osa, behituet, baino uste Bai, punta... kartela eta do, baino ez Hoi da. ditugu esautzen zendian. Punk, eski guan izenak ez eskitorreko, ze... Eski ez egitortzen. Bueno, zue seguru bentsa bai, ez da? Bai. Vale. Bueno, gusta joko du. Eta zenbat kontzertu joitu zuen arte, adibidez? Ba, lau. Hoi da. Eta zein izan da eharrena horietatik adibidez? Zumaian jotako bat pentsatzen dut, ez da? Ez? Azkenian danak Bai, ez bai. baina etxean, guretzako horizontan, Berezilena. guztia hor jendean esaguna eta... Igual teknikoki eta gonena etzan izango, baino... Seguro, Zumaikua esate zu, ez Bai, da? azkenian hori. Eta Santelmotan txosetan jo genuen, eta... Laguna eta Bat esan ikustia da hor... eta gurasok eta amonak eta danak unaltzen Bai, ikustea, bai, zuia, bai. Amona dantzan jarri altzen duten. Ez ikusten baino. Ikusten. Kontaioten batikan. Nik eniolako utzi, Ez, Ez da, behar nahi zuneto. Ados. Bueno, bagoaz hemen, txerreke Una txarraka, bateko, ia ezta? dana bukatuko. Hoi da, horri horrea bota, eta ingo deuna da guain. Historia amaitzeko hori, ingo deuna da txaka bota bertara ere bai, eta salsarroz hau ere bai. Beitu, tengo zuna da danan astu. Vale, hau, eta hau, barroa. Eta ni jarri berdet, olilua berotzen, gure Venezolako tekeñoiek prejitzeko. Eta ingo deuna da, olilua jarri martxan, hoi bai, bota Nastu. dena Abonea. bertan. Bai, hobeto ni uste. Kinon. Zena ezu, bola hundiago bat erretxo ibiltzeko? Ez da Bai. izartu ban, zehauro eta erraiot. Bai, ni uste hobeto ibiliko Bai. gehala. Hemen dakau, bakizue, tipula gorrilla, tomatia, sagarra eta piña, frutatxuak. Ingo deu bertara bota salsarrosa, eta amaitzeko historia inbiar dena bakarrikan, xibuleta pikatuta jarri. Eta esan dakua, jarriko dugu olilua berotzen, tekeñua prejitzeko, hau ikutziko ditugu pixkate peltzen, betetzeko, eta guantxe gatoz platera eratzea. Ados? Eabaki. Ontxarte. Bueno, bagoaz hemen, ikusi ezue, tekeñuak zutan dazkau, hementxe arepatxuak ere ja epeldu zaizkigu, barrutikan pixka berua dakalgoan dikan, beitu nola pegatze zaiten, baina beitu ze gauza eharra, xamurra eta eharra. Gauza tingo dugu, beitu. Hoi bota bertara, naztu eta haue beteko izkiazu, bale? A ber. Tori, hau, zuretzako, bota belarrak bertara, dena naztu, eta ondo bete, bale? Eta ni inberretena da, hau esek atea hemendikan, bale, hola xe, ezin hobe. Ze itxura, Hau gaina gazta barruan hola urtuta gehatuko zaie, ikusiko zu ez gauza eharra. Bale, eta hemen inberretena hauei, baita ere bota, perezil pixkat. Bueno, ze, kasi aldezu errezeta egiten, ingo aldezu txian edo zer. Komplikaua, Komplikatu da. Tekeñuak igual bai, Tekeñuak bai, ezta? Aberroa. Masa oso ondo indezu eta ondo luzatu eta hasieratik bukaraino indezue. Eta arepatxoak bai, masa ze erresa hau, arepakiteko. Bai, hori bai. Bai, joder. Talo batzu gitia bezala. Baina, irina desberdinakin da osakaiake betegarria desberdinak. Bale, hoi da, juna hauexek betetzen. Zekin. Venga, ni platertxo bat hartu, bueno, mentxe jarriko dugu. Egurrian jarriko dugu. Bale, azteko eta behin, hemen jarri berdet tomate pixkat. Tomate gazi osua. A ber, goiaratxo bat, hartu, eta horroa, bueno, eta esan dezue, kontzertuak gaur bertan, ordun. Eta hemendik aurrea, udan ibiliko altzaten nun baiten, nun aldeu ikusi zuen ibilbidea, zuen sare sozialak eta nola dakazue, zer izenekin. Hori, Instagramen eiretik, gea. Eiretik? Hoi da. Bai. Eire okupautasun, sorprendente. Bai, Da,
Eta hoxe, eiretik, eta Twitterren de bai, zare zaltanetan geha, eiretik. Oantxe gara udako kontzertuak lotzen, odun jungo gara botatzen. Bai, pixkanaka hor goaz, eta... Orduan bertan behitu biharko dugu, ez da? Nundin noa ibiliko zeaten. Bai, ujarriko Oso du. ondo. Bueno, ba mentxe askau hauek, betu hirugarren hori geho beteko du. Baina hemen platera hartzeko bi hauek Pixkat lataua. Betu, ze itxura. Bai? Bitu neria. Zuri argi beteta, hola, gustatzen zine gauzak. Venga, hola, botatzen jukua. Bai, zoze bai. Bueno, bikote, mila esker, Eskerrik asko. jarraitu goxatu arazten denoi holtzetan, eta garrantzitsuna, zuek bai goxatu. Bai. Goxatu arazteko. Gugite du. Lagunak, bihar arte. Aio. Aio.